egiten dut egun guzien 11 ordu, baina nauzia beti kexu da, egin duguna ez zaio aski, baina nauzia beti kexu da, egin duguna ez zaio aski. Neure lagunak, langile onak, dirare denak, gazte sakonak, gure kopeta izerditan da, beti indarkari baigira, Euskal Herrian langabezia, edo txikia irabazia, Euskal Herrian langabezia, edo txikia irabazia. Mil aldiz dieta dizkidirei, behar dugula guduan hasi, zuzen oten da langile batek, irabaz dezan oinbeste guti, kapitalisten jokabidea, guk langileek ez dugu nahi, kapitalisten jokabidea, abertzaleek ez dugu nahi. Langile orok nahi bagendu, gure burua zinez altzatu, lan egineo lantegietan, jarraiten hauzi guziaz betan, askatasuna galdatzen dugu, lantegietan ta berrian, askatasuna galdatzen dugu, lantegietan ta berrian. Eroan ere lan egingo dut, bizi guzia zuen honetan, langile bat naiz lan egingo dut, bizi guzia denen honetan, langile bat naiz lan egingo dut, bizi guzia denen honetan. Lailarai larai narai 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 narai